deskargatu dugun karpetan klikatzen dugu BN irakurle digitala XAPI luzapena daukan fitxategia. Fitxategi horri eraginda automatikoki Firefox ireki beharko litzateke. Eta baimena eskatuko digu luzapen hori edo gehigarri hori instalatzeko. Hemen ikusten duzuenez, argibide gehiago eskatu ditzakegu jakiteko plugin hori onartuta dagoen ala ez, baina guk egingo duguna izango da instalatzeko baimena eman. Berehala azalduko zaigu Firefoxen instalatuta. Kasualidadez, agertuko espalitzaizu instalatu ondoren, itxi nabigatzailea eta berrabiarazi. Lehenengo bidetik ez badizu funtzionatu, bigarren bide bat azalduko dizuet. Fitxategia automatikoki Firefoxekin ez badago lotuta, guk begiratuko dugu gehigarriak aldean Firefoxen menuan ikusiko dugu gehigarriak instalatzeko. Gurpil txikiari emanda bilatzen dugu instalatu nahi dugu gehigarria eta edapen hoien artean azalduko zaizu hemen BN digitala. Joango gara gehigarria jarri dugun karpetara, irakurle digitalia nahi zuzen ere, eta ikusten duzuenez pantailan oso argi azaltzen da Firefoxerako luzapen bat dela. Ematen diogu abril edo zabaldu horri, eta berehala azalduko zaigu instalatzeko baimena eskatzen mezu bat. Nola, instalatu nahi dugun, baieztatu egingo dugu, eta berehala irakurle digitala azalduko zaigu pantailan. Normalean, nabigatzaile gehienetan, momentu berean azalduko da barra hau, hemen ikusten duzuen barra. Baina, lehenengoan azalduko espalitz, itxi nabigatzailea eta berrabiarazi ondoren azalduko da. Nabigatzailean, agertuko espalitzaizu lehenengoan, joan behar duzu menua lokalizatzera. Kasu honetan pertsonalizatu esango diogu eta ikusten duzunez hemen jarriko genuke bere izenarekin identifikatuta EUS-TTS izena du gehigarri honek. Guk aktibatu edo desaktibatu egingo genuke gure nabigatzailean irtetzeko eta pertsonalizatzetik aterako ginateke. Zure sistema eragilea XAPI balitz eta lehenengoan funtzionatuko espalitzaizu horrela, nabigatzailearen behek aldean topatuko duzu menua eta hortik abiatuta egin ezazu gauza bera. Pertsonalizatu zure nabigatzailea eta pertsonalizatze horretan aukeratu ezazu euskeraz dagoen toolbar hori.